zugabea eta ama alulur sorgin baten ametsak antzerki liburu aurkeztea etorri da, denon artean argitaletxeek ateratakoa, ezta? Eta emaztarekin beha, ikusi genuenean albiste hori, Azbitarte Lauko bazuloan metro terdiko alu bat zizelkatuta, ez dago margotua edo zizelkatuta. Bai, bueno, zeri buruz dijoa, oinarrituta dago benetako gertakari batean, ez? 2007an agertu zen aldizkari guztitan, titular bat, agertu zirela alu erraldoi batzuk, rupestrek, oain dela 14.000 urtekok, horeretako Azbitarte Lauko bazuloan. Orduan guretzat albistea zen alu erraldoi bat, zizelkatuta, metro terdiko, gorde genuen ideia, junk ziren hilabeta pasatzen, atope ginen, eta horrengo urten, bapaten karpetak, ordenagailuko karpetatxoak esan zuen, hemen nago. Eta hartu genuen proiektua berriro, eta jasi ginen, ikerketa batean, ez? Espeleologo lagun baten Iñaki Alonsorekin, berari esker ezagutu genuen Diego Garate da espeleoarkeologoa, eta berak zuzentzen du justo ikerketa hau Azbitarte Lauko bazuloan, eta bapaten, konturatu ginen, alu pilo bat daudela, batez ere garai batekok, paleolitikok, batez ere Frantzia hegoaldean eta Peninsula Iberiko iparraldean. Hasi zan gure neuronak hasi ziren pizten ideia, irudikatu nahi genuen bi neska espeleologoak, pertsonajek dira Espe eta Leo, Espeleo, sartzen direlako bazulo batean eta aurkitzen dute horrelako aldu erraldoi bat. Hortik aurrera bidei bat egiten dugu, errealitate eta ametsen artean, pixka bat irudikatzeko nun gelditu da emakume historian zehar, feminismoa, antropologia, filosofia, gai adituekin egon gara bai, ikerketa egiten eta prozesu izugarri polita. Obra honekin irabazi genuen Poltsiko antzerki sorkuntza lehiaketa Donostin 2019. Eta ja testu oso txukun gelditu zaigunean, jarri ginen harremanetan Juan Cruzik erabiderekin, berari esker denon artean argitaletxearekin, Juan Cruzek gainera aurreitza edo prologa berak idatzitakoa da, eta barruan sartu genuen obraren argazki batzuk, ez, gure bi aktoresak, Espe eta Leo, Bea Larrañaga eta Itziar Saez de Ojer. Ekipoan ebai, bertxok daude, testuan ebai, estena bakoitza bertxo batekin bukatzen da, Ekaitz Goikoetxeak idatzitakoa, eta Imanol Arabolaza lagun ebai, testu egokitzaperanean laguntza ezinbestekoa izan dugu. Oain gainera sartu dute gure proiektuan Kultura Eskola katalogoan, urtarriatik aurrera hasiko gara institutoetan eta antzesten eskola ezberdinetan, nerabentzako, zeren askotan alua hitza bera ahoskatzea kosta ezaigu. Eta lan handia daukagu horrekin ebai, ez? Lasa hitz egiteko sexualitateari buruz, guk hasiera baten geneukan dema bat, ez, zala, ze gertatu zaigu, ez, goen dela 15.000 urte alua mistikoa zala, eta magikoa zela, eta egun klariona batekin pintatzen dugu zakia bat, edo zein paretadan, ez. Seguro aurreratu dugula, gizarte honetan, ez, errepasatu, berridatzi behar dugu askotan gure historioa, ez. Adibidez, klitoriaren abalazioarekin, ukitzen da puntu batean.